Asteburu borobila izan da Oriako limusin taldeko txirrindularientzat. Eskolartekoek Tolosan Gipuzkoako txapelketa ospatu zuten eta infantil mailan 2 izan ziren podiumera igo zirenak. Nesken lasterketan Arantxa Garikanok 3. postua bete zuen eta mutiletan berriz Ander Usandizagak 2. postua. Kadeteen mailan mutilek larunbatean Zumaian izan zuten lasterketa. Bertan, lasterketa hasi eta gutxira, Luzmari Garikanok pelotoietik alde egin eta lasterketa amaierar arte ibili zen buruan, bere esportzu eta taldelanari esker garaipena lortuz. Honekin batera, taldekako saria ere jaso zuten Aitor Zurdoren 11. postua eta Unai Iribarren 12. postuari esker. Neskek jurretan izan zuten norgehiagoka. Bertan, Maia Mondaren izan zen indartsuena lasterketako garaipena lortuz eta torneo euskalduneko lider bilakatuz. Igandean, Otxandioko lasterketan ere hartu zuen parte Euskadiko txapelketako bakarkako erlojupekoan. Bertan, 7. postuan sailkatu zen. Taldeko 3 neskek datorren asteburuan lehenengo Gipuzkoako itzulian hartuko dute parte, non herrian ere arituko diren, larunbat goizean Tolosan eta igande goizean Bilabonan.